Alderdi Popularreko kide bezala pentsatzen dut tolosar askok gure pontsakeraken, gure ideiakin bat datoz dela, beraz. Gure obligazioa ere aurkeztea da eta aldugun neurri jameintzat herritar hoien interesak defendatzea. Gure difentzia bestenganako bestekiko nagusiak dira gu euskaldunaz izatez gain, beste edozein euskaldun bezalaxe, gu espainolak ere bagera. Eta hori aldarrikatu nahi dugu gauz naturala bezala hala dela. Hala berean, euskaldunak era eta euskera da gure hizkuntza eta euskera defendatzen jarraituko dugu, baino baita ere errebindikatu nahi dugu gauz naturala bezala gaztelera ere edo espainola ere gure hizkuntza dela. Guk defendatzen dugu pertsona bezala, bakarra bezala. Eta horretarako pertsonaren askatasuna defendatzen dugu, bere izaera, bere potentziala hori laguntzeko, bultzatzeko eta bere zukua ateratzeko kolektiboarentzat. Baita ere defendatzen ditugu instituzioak, demokratikoak, eta instituzioetan lan egiten duten pertsonak. Hain zuzen, funtzionarioak, polizia, guardia zibilak, pertsonoi dena. Zergatik, horiek mermatzen bai dituzte herritarron eskubideak. Bilduk batez ere, gehiengoa berak erabili izan du eta beraz udalaren lana beraiek zuzendu dute eta noski denak bezala beren gauz ondo egindakoak badaude, baino badaude ere gauz importanteak ere ustez zuzenak izan ez direnak. Eta hain zuzen, aipatzeagatik zerbait, bat da zabor bilketaren gain izan zen istilua, eta nik uste dut oraindik itxi gabe dagoela hoi, adibidez Neratzian dagoen ikurrina hau. Ikurrinan nik eta guk denak bezala defendatzen dugu, zeren ikurrina Euskal Herri euskaldunon ikurrina da, bandera da. Baina espainola ere bai, gure ustez. Nire esku baldin badago bintzat eta gu udaletxean baldin badagaude, nik proposatuko dut ikurrina hemendik erretiratzea. Eta ikurrina eta bandera espainola eta gainontzeko banderak errespeto berdinekin tratatu ditzagun. Muy bien, muchas gracias.